nun daukazu, Belengo portalia. Maria Jesus, Jesus Maria, Maria Jesus. Negua da, abendualdia. Gabon aurretxoan kaleak kantuz berotzen dabe herri batzuetan. Jesusen jaiotza iragarteko sasoia da. Eta iluntze partean, era guztietako soinuakaz errondan dagoz. Maria itxosia, ia da emporia, zugandik jaiotzeko. Jesus Salvadoria, Jesucristo. Mari Jesiak, abenduko koplak. Mari Jesiak, Mari Josijek edo Mari Jesusak leku batzuetan. Abendu edo abendu kantuak beste zenbait herritan. Edo kebonikoak beste batzuen esanetan. Izen desbardinak gauza bera adierazteko. Abenduaren 15 hogeita laura bitartean kantari taldeek urteten dabe. Batzuk 9 urrena eginez, beste batzuk 3 urrena, eta garaitikoak egun bakarrez, Gabon bezperan generalean. Testamentu zaharreko eta Jesusen jaiotzari buruzko pasarteak kantetan dabez han eta hemen. Bakarlariak abestu eta taldeak erantzuna emonaz. Ikusiko dugun moduan, lekutik lekura ohitureak ezaugarri apartekoak ditu. Batzuk ibilian doaz, beste batzuk geldian abesten dabe. Makilakaz lagunduta edo hainbarik. Musika tresnata guzti edo akapela, ahotzutzez. Iluntzean edo goizaldean, kale artean edo baserririk baserri. Umeak, gazteak, helduak, danak nahaztean. Hogeita laugarrena, dugu abenduan, egura genduena, jaletsi genduan. Maria Jose, Jose Maria, Maria Jose. Ohitura hau noiztik edo nondik datorren jakitea, ez da erraza. Jose Antonio Arana Martigaren esanetan, lehenengo testigantzak oraindala 4 mendekoak dira. Ez daki, honek kontizu, Jose Antonio Aranak esaten hau datorrela, 2006 da pikutik, 17. mendetik datorrela hau. Ze horre Mexikon agertu ziren, doktrina bateko pastetan agertu ziren, honek estrofa batzuk agertu ziren. Baina hau kantatezan Bizkai zen da Euskal Herritzen. Kantuei jakokenez, kopla bilduma luzeak batu izan dira. Gutxi batzuk behin eta barriro errepikatu arren, errepertorioa zabalata. Lau bertzolerroko koplak dira beti, eta estrofaren ostean estribilloa edo leloa kantetan da. Maria Jose, Jesus Mari Jose, berak esango dezkuz ere egin behar degun, bere alabantza kantatu dezagun. Maria Jose, Jesus Mari Jose, debozioz jarri Jose eta Maria, paratzeko seme, estima ugarria. Maria Jose, Jesus Mari Jose. Gure herri koplen itxurara egindakoak dira. Eta urtean zehar abesten diran beste eske ronda batzuetakoak gogoratzen deuskuez.
Herri literaturako koplen estiloan sartzen dira bete-betean. Paralelismoak eginez, kontrasteak, errimak eta irudi ulerterrazak. Letrak eta estribilloak bardintzuak dira herritik herrira. Hala eta guztibe Gernikan kasurako besteetan baino hainbat estrofa gehiago abesten dabez. Alderik handiena, doinuetan eta kantetako orduan erabilten dan erritmoan igarten da. Batzuk melodikoago. Izarra bularria, semia zabelia, hause bai dontzela ederra, itxasuare ertzia. Maria Jesus, Jesus Maria, Maria Jesus. Beste batzuk astiroago, arinago. Gehienetan, makilakaz marketan dan abiadurara egokituta, inoiz musika tresnata guzti. Gorozikan, bertzolariek etxekoei bertzoak botaten deutzez Marijesien doinuan. Zure poiter txakurra ez daukagu izila, basora bialdu eixu, olla gorraren bila, Jesukristo. Aize polita ederraban, Jesukristo. Zaizue urrengon artean, haunak horre zaiezada, osasun bakean, Jesukristo. Aize polita ederraban, Jesukristo. Ibarrurin, abenduagaz batera, beste gabon kanta batzupea besten dabez txandaka. Abendu poza kantetan gatoz, jauna gaur zure etxera, abegionez urten egizu gure kanta entzutera. Kantetako modu asko bai, baina gaia guztietan bardina. Jesusen jaiotzaren kontakizuna da, testamentu zaharretik hasita. Jaiotza bera, zehaztasun handiz azaltzen da gainera. Amaren birjintasuna, pobrezia, astoa eta idia, hartzainak, erregeak. Gai erligiosoa erabiliarren, eleizatik kanpoko tradizioko ohiturea da. Gaur egun, Bizkaialdeko eremu batzuetan bakarrik gorde da. Abadiñon, Gautegi Zarteagan, Ean, Gernikan, Ibarrangelun, Iurretan, Lekeition, Muxikan. Ata guztibe, kantua bera, Bizkaiko beste eskualde batzuetan be batu izan da, errondearen gomutarik euki ezarren.
Arratian, Mungialdean, Lea Artibai inguruan, baita Bizkaitik kanpora be. Gernika. Goizaldeko laurak. Hasi dabe ibilbidea. Bakarlaria dozue. Bera joaten da aurretik, ibilian abesten. Talde osoa atzetik 5 metrora joakola. Jesucristo, adoratzen zaitu, Jesucristo. Gautegi Sarteagan, herriko gazte bardingoen kuadrilatxoa ibilten da iluntzean 9 egunez. Etxerik etxe joaten dira, arrana, panderoak eta soinua daroezela. 9 urrena egiten dabe ean be. Baina han, ume edo neskato mutikoak dira abeslariak. Antxina, mutilak bakarrik ibilten eiziran. Juten ziren, binean 8 da kapitxana, bakarrik. Ez doz guen itzitzen, eureri arrimaten, ez da ez eitxipez. Ara etxin baginen apurtxu eta arrima makilea zemoten dozkuen, da ikusi behi izesken duzen etxen, urrunetik ebiltzen ziren. Gaur egun taldea hasi eginda, eta herriko ume guztiek daukie parte hartzeko aukerea. Kalerik kale doazela ibilian abesten dabe. Herriko ondaretzat daukie ohitura hau. Lurrean dagozan koplen bitartez, abendun eskamutilen ibilbidea osotu leiteke herrian. Gernikan, Gautegi Sarteagan eta ean, 8 egunean Maria, Jose eta Jesukristo estribilodun kantuak tartekatzen dabez. Eta 9. Gabon egunez, Bart Belenen. 9 gabonetan egin dugu aleginen, 9 gabonetan egin dugu aleginen, horren direzioke horreko Bederatzi urrena barik, 3 urrena egiten izan dabe Ibarrangelun eta Munitibarren. Beste hainbat herri edo auzotan, abenduaren 23an baino ez dabe abesten. Arratzalde edo iluntze partean etxerik etxe errondea eta eskea egiten dabe. Kasurako, Iurretan, Orominon, Gorosikan, Ibarrurin, Ariatzan, Mendatan, Mendiolan eta Lekeition. Ohikoa izan da, etxeetara heldu orduan galdetzea. Gabon gabaz, kantat abestute bela, etxerik etxetezate bela, kanta ero errezau. Abestuaz batera, eskea egiten da, taldearentzat, behar izanen baten laguntzeko edo danatalakorako. Antxina, eskea benetako preminea arintzeko egiten zan. Jute zirean abestuten dirutxu falta zalako, ordumako miserilak, antxinako miserilak. Da gabon gabaz afaltzen egote zirina durtete dela, ate ondora, da emote dutzela anisko patxu bape bai, da diru utxua be bai. Orduan urtete bela 3, 4, 5, olako talde txikinak izate zirila, lekitxon. Holan daukoat, haitxuta benibin. Urtean egiten diran beste erronda batzuetan lez,
dirua urritxo zanean, gehien bat, generoa batzen zan. Diru askorik etzan egoten, orduan txakurren dizek eta ez da zuepe goratuko dozuen, txakurren dizek peseta biti erdiku, 2,50. Olako epe hau esan, baina intxaurrek eta urrape, hau da, generoe batzen zen. Guk ez dugu ezetu, nineuk ez dut ezetu generoetan txorixu bai, betxu, txorixu bai, urdairik eta ez, baina hori, intxaurre gurrak, gazten jamatzuk eta mandarinak. Berezitasunape badira leku batetik bestera. Kantariei Gernikan Mari Jesiak esaten deutzie. Ean ostera, abendu mutilak. Gaur egun, neska mutilak badabilzbe. Bai Gernikan, bai Ean, belaunikatu egiten dira, eleizea edo altarea dagoan lekuen aurrean sakramentua abesteko. Bakarrik gelditzuten gara elixetan. Nengo, bajatzen gari nien aldatza, San Juango elixan. Da, han ja, dana belaunikotute, farola mintzen dabe atien onduen, da, etzen dabe sakramentu. Normalien farola darunak, etzen dabe sakramentu. Sakramentu santu jauna, celebrado sanian. Izena ipini eutzen, Jesus Salvadoria, Jesucristo, adoratzen zaitugu, Jesucristo. Ean eta Ibarrangelun azkenengo egunean pastikuna eroaten dabe. Bueno, hori eroaten dau kantarietako batek. Bai, eruten dau, normalien eruten dau, poltzie batek eta pastikune beste bat. Da orduen eruten da pastikune eta trapotxuet, musu emoteko, nahi da benak, oin asko zida eskua zemoten, edo bakoitxan nahi da benak zelen, oitxura hunditzeko zen. Da orduen eruten da, baserrizetatik, baserri, da kalien da bizen ime bardin, tozenari emotentzien mozu emoteko. Ibarrangelun, neskak kantu bategaz dantzan be egiten eben. Gainera, 24an ibilbidea berezia zan. Gero bazkaldu eta arratzaldean, postak lauterdiak ingerun, ja espata dantzari jantzita, ume Jesus handak ineroaten, urteten gendun herri barruan arratzalde guztia moten gendun, etxez etxe, eta amaitzen gendun, ibinean orgoian, itxosoari begira. Azkenengo, Ibarrangeluko azkenengo etxea, itxasoari begira egoan. Han, kantaten gendun ez naz gogoratzen zer, betiko kantak izango ziren, edo. Eta, aita gure bat erreza hau Ibarrangeluko marino guztiak gaitxik, eta amaitzen gendun Gabon egunean hori. Kantariak diralata, garai baten gizonezko apaino ez ziran ibilten. Gaur egun hori aldatu eginda. Azken hamarkadetan andrazko epe urteten dabe. Lekeition kasurako, andrak izan dira kantua errekuperau eta ohitureari eutzi deutzienak. Kantarien adina da herrien arteko beste desbardintasun bat. Ean, umeek abesten dabe, 8-14 urte bitartekoak. Gautegi zarteagan, neskamutil gazteek. Gainerakoetan gaur egun danak nahastean ibilten dira. Ume, gazte, heldu
eta andrazko zein gizonezkoak. Ilurretan eta orominon, trikitrixaren soinuaga abesten dabez koplak. Beste talde batzuk, ibilbidean eroaten dabe musikea lagun. Dana dala, orain ohikoena, trikitrixa erabiltea badabe, lehen txistuaga zibilten ziran. Bai, bueno, soinuaz, baina nire akorduen be, lehenengotaz txistu bataz. Tambolin barik, ta txistuaz. Orduen konturatu gaitezen, indala hori, ostera be, 50 urte txistu be, edo zein jote gendun, baina instrumentu reivindikatiboa bazan eta txistu egote, naiz eta abendu bakare jo, baina gauza handiz ezan. Da orduen txistuaz. Da, soinue gero sartu zen, ez? Geruago. Makilagaz beti indozua. Makiliaz beti. Marigesiak, ilunaren babesean askotan, eta tradizioaren altzoan beti. Bizkaiko herri batzuetan bakarrik bizirik dirauen oiturea. Erlijinoa, euskerea eta kantua osagai dituen Gabon aurreko usadioa. Belaunaldi barriek gogotzu hartu dabena. Onde igula luzaroan. Zaizue, urrengon artean, hauna gordeza izan.